Bigarren Mundu Gerra garai guztietako gatazka odoltsu eta dramatikoena izan zen. Fasismoaren kontrako borrokan ideologia oso desberdineko nazioak batu zituen. 20. hamarkada hasieran Europa ekonomikoki ahitua zegoen. Egoera okertzeko depresio handiak gogor jo zuen kontinente zaharra. Bestetik, iraultza komunistaren garaipenak Errusian, maila berean piztu zituen txiroenen itxaropenak eta aberatsenen beldurrak. Hala ere, fasismoaren gorakada eta horren izaera oldarkor eta espantsionista izan ziren, dudarik gabe, gerraren arrazoi nagusiak. Totalitarismoaren aurrerapausoen aurrean, gainontzeko herrialdeek dudamudako jarrera erakutsi zuten. Konturatu zirenerako, berandu egizen ordea. Mila 1939ko iraiaren lehenean hasi zen gerra. Adolf Hitlerrek gidaturiko Alemania naziak Polonia inbaditu zuenean. Frantziak eta Britania Handiak Poloniarekin laguntza militarrerako ituna sinatuta zuten, eta gerra deklaratu zioten Alemaniari. Gerraren lehen hilabeteetan, Alemaniaren eraso azkarra eman zen, tximista gerra Blitzkrieg deritzona. Blindaduen, motorizatuen zein abiazioaren erabilpenean oinarritzen zen. Taktika eta baliabide berri horien bitartez, Wehrmachtak, Alemaniako ejerzitoak, hilabete bakarrean inbaditu zuen Polonia. Mila 1940ko apirilean, naziek Danimarka eta Norvegiaren kontrako erasoa hasi zuten, ipar itsasoaren eta baita bertako petrolioaren kontrola izateko. Urte hartako maiatzean, Herberiak eta Belgika ere konkistatu zituzten. Hilabete bat geroago, Frantziaren inbazioa agindu zuen Hitlerrek. Uztailaren amaierarako, Paris eta baita Frantzia osoa ere kontrolpean zuten alemanek. Okupatutako lurraldeak, hirugarren Reichera, Inperio Alemaniarrera, zuzenean anexionatzen ziren, edo gobernu titeredun erregimenak ezarri. Frantziako hegoaldean ezarritako bitxiko gobernua izan zen horren adibide. Urte hartan ere Mussolini gidaturiko Italia fascista gerran sartu zen, eta Afrika iparraldean ofentsibari ekin zion, Britania Handiaren kolonia zen Egipto konkistatzeko. Britanian armada kolonialak ordea erasoei aurre egin zion, eta italiarren ahalegina porrotean geratu zen. Ondorioz, naziek tropak bidali behar izan zituzten, Afrika Korps zeritzona, Afrika iparraldean ofentsiba mantendu ahal izateko. Mila 1940ko udarako, Winston Churchillek gidaturiko Britania Handiak bakarrik egiten zion aurre Alemania naziari. Gauzak horrela, Hitlerrek Ingalaterrako gudua deritzona hasi zuen 1940ko ekainean. 2 urte luzez, Luftwaffeak, Alemaniako aire armadak, etengabe eraso zuen Inglaterra, gune populatuak ere bombardeatu zituelarik.
Britaniar herriak ordea kementsu eutsi zion Alemaniar hegazkinen erasoei. Europako hego-ekialdean, italiarrak Grezia inbaditzen saiatu ziren. Beren aliatuak laguntzera behartuta, naziek Balkanetako kanpainari ekin zioten. 1941 ekainean, Alemaniak Jugoslavia okupatu eta bertan gobernu titerea ezarri zuen. Jarraian Grezia konkistatu zuen. Italiarrek egindako inbasio saiakera ezerezean gelditu ondoren. Mila 1941ko udan, Hitlerrek elkarri ez erasotzeko ituna apurtu eta Sobietar Batasuna inbaditzea erabaki zuen. Horrela hasi zen Bizargorri operazioa deiturikoa. Asmoa negua iritsi aurretik herrialdea menperatzea zen. Komunismoarekin amaitu eta Errusiako petrolio zein zereal erreserba handiak eskuratzeko. Alabaina, ez komunismoak ez Josef Stalinek berak ere, ez izkien naziei gauzak ainarraz jarriko, eta norgehiagoka prestatzeare ekin zioten. Ofentsibaren lehen hilabeteetan, lurralde edapen handia lortu zuten naziek. Dena den, Armada Gorriak, Sobietar ejertzitoak, Alemaniaren edapena geldiaraztea lortu zuen Moskutik gertu. Ondorioz, Kaukasoko petrolioa ziurtatzeko, Alemaniarrek estrategia aldatu eta hegoalderantz bideratu zituzten euren ahalegin eta baliabideak. Hitlerren ametsak egia zirudien. Alemaniak Europa kontinental osoa zuen bere menpe. Bitartean, Ozeano Barean, 1941ko abenduan, abiazio japoniarrak Hawaiko Pearl Harbor base estatubatuarra bombardeatu zuen. Eraso honen ondorioz, Amerikako Estatu Batuek gerra deklaratu zioten Japoniarrei, eta gatazkak dimentsio globala hartu zuen. Gerrak 4 urte luze iraungo zituen oraindik. Naziek okupaturiko eremuetan, juduen, ijitoen, komunisten, homosexualen zein beste hainbat kolektiboren kontrako jazarpen sistematikoa ezarri zen. Milioika pertsona giltzaperatu zituzten kontzentrazio esparruetan, egoera penagarrietan lan eta bizitzera kondenatuz. Mila 1942tik aurrera, azken irtenbidea deritzon erabakia hartu zuten naziek, eta exekuzio sistematikoei ekin zioten. Beno lagunok, hau izan da dena. Laster bigarren mundu gerrari buruzko bigarren atala argitaratuko dut. Geografia zein historian sakonago murgildu nahi baduzue, bideo gehiago dituzue kanalean. Zaindu, arpidetu, zoriontsuak izan eta ondo maitatu.